Kaixo. Nork ez du inoiz amore eman zerbait zaila delako edo barre egin diotelako? Dela hizkuntza bat, dela instrumentu bat edota proiektu pertsonal bat. Ezagut dezagun Demostenesen istorioa. Istorio honen protagonista Grezian bizi zen. Kristo aurreko 4. mendean Atena zen. Garai hartan, hitza boterea zen. Epaiketak eta erabaki politikoak ehunka herritarren aurrean hitz eginez irabazten ziren. Eta Demostenes zen, hizlari mundu horretan, inork gutxien espero zuen hautagaia. Umezurtza, aula, eta gainera, tutoreek ondarea lapurtu zioten. Are okerrago, hizlarigai batentzat arazo larria zuen. Totelka egiten zuen, arnasa falta zitzaion eta ezin zuen letra ahoskatu. Jendaurrean hitz egin zuen lehen aldian, batzar osoak barre egin zion. Humiliatuta atera zen, aurpegia estalita. Une horretan, edonork etziko zukeen. Berak, ez. Bere ahulezia, entrenamendu plan bihurtu zuen, gaur egun ere harritzen gaituena. Plutarkok kontatzen du harritxoak sartzen zituela ahoan. Eta diskurtsoak entzeatzen zituela, ahoa harriz beteta izan arren, argia oskatu arte. Kontatzen du aldapan gora korrika egiten zuela, bertsoak errezitatuz, arnasa menderatzeko. Sarritan, itsaso azerretuaren aurrean hitz egiten zuen, ahotsa olatuen gainetik ezarriz, jendetzaren horroara ohitzeko. Baina oraindik bada gehiago. Lurpeko estudio bat eraiki zuen, izpilu baten aurrean praktikatzeko. Eta buruaren erdia moztu ere bai. Zergatik? Kalera ezateratzeko, eta horrela, hilabetez, ikasten jarraitzeko. Keinu bakoitza, eten bakoitza, silaba bakoitza entzeatzen zuen. Denborak dena aldatu zuen. Behin barregarri izan zena, Atenaseko hizlaririk handiena bihurtu zen. Mazedoniako Filiporen aurkako haren diskurtsoek. Filipikek, gaur egun ere izena ematen diete alegatu sutsuei. Senekak berari eskaini ahal izango ziokeen bere esaldi zehatza. Ez gara gauza askotara ausartzen zailak direlako. Baina zailak dira, batez ere, ausartzen ez garelako. Animatuko algara bertan behera utzi genion horri berriro heltzen. Demostenesen istorioak erakusten digu jarraitzen duenak lortu dezakeela. Edo guk esaten dugunez. Ezina ekinez egina. Hurrengora arte. Ondo izan.